Albertania argitaletxeak aurkezten du Goiatz Labandibarren Amez. Esataria Clara Mendizabal. Tomategintza. Maiatzaren erdialdea da tomateak lurrean itxasteko data aproposa. San Isidrotan, esango lioke baserriko amonak bilobak jalekumeari. Zuzenean aldatu daitezke lurrera, edo aurrez pixka bat handitu daitezke lore ontzietan. Indartzeko. Geriza aukeratu behar da tomateentzat. Haize handirik gabea, zeharkako euritik babestua eta eguzkiak joko duena. Ez dadila egutera izan. Eguteran jarriz gero tomateak emazu antzutzatuzta. Dena ez dago norberaren esku, noski. Eguraldiak ere asko du esateko. Udaberri eta uda eguzkitsuak tomateen mesedetarako izango dira. Euritsuak berriz kalterako. Eta Euskal Herrian abuztuan ezin da jakin. Tomateak ez du urrasko beharrazteko. Horregatik ez da ureztatu behar landarea, baldin eta ezpada lehorte luzeko urtea. Eta orduan ere, tentuz. Hori bai, naiz eta janari biologiko-ekologikoa, kontzeptu bera adierazteko erredundantzia hutsa baino ez den etiketa hori, garbantzu txitsirioak deituko bagenie bezala garbantzuei edo txitsirioei, moda-modan eta puri-purian dagoen gure oraingo gizarte honetan, eta gauza estimatuena den garaian garaikoa 0 kilometro, bertakoa eta hori guztia. Baratze zaintzan eskarmentua duten guztiek esango dizute. Euskal Herriaren aldeu melenean bizi bazara. Zehazki Iberiar penintxula guztian euri gehien egiten duen puntutik 5 kilometro eskasera badaukazu baratzea. Klima hipereze ditxotsozko horren mugetan, eta etxeko baratzean tomateak ateratzea nahi baduzu, ezinbestean bota beharko diozula botika urdina. Bestela, erdoilak joko du landarea eta ondatu egingo zaizkizu tomateak. Kolpeak aterako zaizkie norbaiteko kabilkada bat eman izan balie bezala. Eta organikoak bai, baina jangarriak ez dira izango. Landarea handituz joango da pixkanaka eta zurkaitza jarri beharko diozu aldamenean, tente az dadin. Tarteka landarearen zurtoina arbara lotuta. Handitu ahala adaskak jaioko zaizkio. Baita adaska faltsuak ere. Landarari indarra kendu besterik ez diotenak egingo. Hor ez da lore horirik aziko, gero tomatetuko diren lore hori hoietakorik. Horregatik, alferreko adaska hoiek, adaska eta adaska artean jaiotzen direnak, zikiratu egin behar dira. Kendu. Bestela indarra zur... Sample complete. Ready to continue?